Bueno, behin eta berriro esaten ari gera, eta legaldi guztien ari gera esaten herria dinamizatu nahi dugula. Herriari bizitza ematea eta bizitza sustatzea. Eta Gabonetan batez ere, nahi dugu herria Gabonetako giroaz nolabait bustitu, bete. Eta Gabonetan ikustu dut klasikoa dela izotz pista, ezta? Ez dugu orain arte getxon eduki genuen horrelako esperientzia bat, orain dela aurrek urtean uste dut izan zela, baina aurten ere, aurten pista izango da izotzezkoa, benetazko izotzezkoa, eta hori nik uste jendeak eskertu egingo duela, ezta? Beraz, badago, kasu honetan, Bihotzalai plaza honetan, Algortan, badago beste hitzaki bat getxora etortzeko, alde batetik etxosterrek gozatzeko Gabonekin eta pista honekin, baina baita ere getxora etortzeko nahi dutenak erosketak egiteko, badaukate beste hitzaki bat ondo pasatzeko, erosketak egiteko edo zerbait etzeko gure ostalaritzan eta gozatzeko pista berri honekin. Zabalik egongo da urtarriaren 9 arte eta denon gozamenarako, ez da hori da azken batean. Gabonekin gozatzea, Gabonekin ondo pasatzea eta Gabon giroa pixkat edatzea eta zabaltzea gure herrian, kasu honetan Algortako erdigune honetan, ez da? Da auzokientzako beste zerbitzu bat gozatzeko eta gure herria eta gure auzo guneak pixkat dinamizatzeko helburu horrekin, ez da? Bale,